Jaurlaritzak onartu du elkarrizketa sozialerako mahaia organo instituzional iraunkor bihurtzeko dekretua. Eta agiri horrek islatu du ELAk eta LABek salatu dutena azken hilabeteotan, sindikatu bakar baten baietza nahikoa izango dela mahaiak proposamenak onartzeko. Mahai horren zigilua lortuko dute gobernuaren eta Confebasken proposamenek, baldin eta sindikatu bakar batek onartzen baditu, esate baterako UGTek berak 110-ko ordezkaritzarekin. Mahaiak onartu dituelako zenbateko zilegitasun soziala izango duten politika horiek, mahaiko parte hartzaileen zerrendari erreparatu beharko genioke galdera horri erantzuteko. Zerrenda horretan ez dago gehiengo sindikala, ELA eta LAB. Eta baleude ere ezingo lukete Jaurlaritzaren edo Confebasken proposamen jakinak geldiarazi. Ez behintzat, Komisiones eta UGTek onartuko balituzte, ez da bietako bakar batek onartuko balu ere. Alegia, sindikatu bakoitzaren ordezkaritza demokratikoa aintzat hartu gabe lortu ahal izango da organo berrian atal sindikalaren oniritzia.